Eguardion, eskerrik asko etorizatelako. E, gaurko gure agarraldiaren helburua e, izango da, ba, aprobetsatuz, deialdi bat zabaltzen dela atorren astean e, gure foru programa batena, foru programa horrek izan du bizikideza lan zen, eta e, urteroko, ja dagoeneko urte honetan, e, e, baina lehenagotik ere atorren ekimen bada da, foru aldun direna, eta horren berri emateko ezan gaurko agerraldia eta gero dituzuen aldera irantzituko baita ere e, bizikideta lantzen programa hori martxan jarri genuen, eta neurri handi batean horren helburu nagusia da bizikidetza e, ba, hori sustatzea herriz herri. Alegia udal e, f, bada, udal enfoke bada. Foraldundiak oso garbi dauka bizikidetza, bakegintza, normalizazioa, giza eskubideak, arlo guzti hori lantzeko ba, gaur egun bizi dugun bake prozesu edo saiakera honetan, ba dala horrek udal enfoke bat edukitzea. Hain zuzen ere, ba, urte askotan bizitzan dugun e, sufrimentu honek, ez terrorismoak, violentziak sortu dituen ondori guztiek gainditzeko ezin besteko ba enfoke bat egitea herri herri ta kaletzkale. Nik e, sarreratxo bat egitea esango nuke, ba hori, bakia, bizikiditza, giza eskubideak udaletan sustatzeko asmo horrek ba deialdi bat eikuko dugola datorren astean eta programa honek bi tresna ditu. Bata deialdia bera eta gero baita ere Foru Aldundiak berak E, sustatzeko dituen e, planak edo e, ekintzak zuzenean e, foru aldundiak berak. Zergatik egiten dugu hori, ba, dakizuen bezala gipuzkoan laro eta behatzi herri daude, batzuk handiak beste txikiak, deialdiak lotzen dira herri bakoitzean egiten den programari, programa bat egon dago, bizikitzik inguruan, eta herri batzuk ez daukate almen hori programa bat e, ba teatzeko. Beraz, aktuazioa ja foru direna zuzenean egiten da. Eh? Beraz, e, nik esango nuke, Gipuzkoako laro eta beratzi herri guztietarako e, prestatua dagoen programa bat dugula. E, deialdia bezala datorren astean egingo da, o, dagoeneko ja, esan dezakegu, ba, e, Gipuzkoako biztan lehen euneko irurogo ja ordezkatua da dagoela, programa horren barruan, e, lareunda irurogo eta mila daude ordezkatuak, dagoeneko martxan dauden programa eta planoetan. Eta gero beste kontu bat, e, e, niretzako azpi marragarria dana esatea, ba, gipuzkoak ezinbestekoa duela hori martxan jartzea, hainzu zen ere, gipuzkoa izan delako bortizkeria gehien sufritu duen Euskal Lurraldea. Nik esango nuke datua bat hauzkagu, 1902. 2000 eta -20, amarrela arte gipuzkoan bortizkeria sortu dituen hilakoak dira E, ia lareun, irureun da laro eta erkido eta e, erkidogo autonomoan da zazpi izan dira. Beraz, esan dezakegu, e, egoaldean, egoaldean hildakoen ia erdiak gipuzkoan izan direla. E, bereziki sufritxu duen lurralde batek, egin barra oka esfortzu berezi bat, justu bizikidetza aurrera ateratzeko. Eta azkeneko apunte bat, niretzako, bueno, ya alkatei egitza aurretik, niretzako e, benetan E, azpimarra garea dena. Guk guzti hau ez dugu egiten bakarrik orain arte sufritxu den eta sortu den sufrimentu guzti horri aurre egiteko eta hori zaintzeko. Guk batipat martxan jartzen dugu hau etorkizunari begira. Guk ez dugu nahi, hemen gauden guztiok, inork ez dugu nahi, berrirore errepikatzea, ba, euki ditugun amarkada e, luze horietako sufrimentua, hildakoak, terrorismoa, bortizkeria. E, ez dugu nahi errepikatzea, eta horregatik uste dugu, belaunaldi berriek merezi dutela, e, lan berezi bat egitea, ba, bizikidetza, giza eskubideen balioen inguruan, pedagogia arloan, prebentzio arloan, uste dugu ezinbesteko dela ez da dila berriro ere errepikatu guk herri bezala eduki dugun sufrimentu hori. Eta horretarako besteak beste da bizikidetzalantzen programa. E, brevemente, establecer, bueno, hoy la convocatoria de eh, a los medios hoy viene eh, a cuenta porque eh, la semana que viene se abre una convocatoria de ayudas eh, ligada a la presentación de programas municipales eh, para el impulso de la convivencia, la normalización, los derechos humanos, al final, eh, para la contribución municipal al proceso de paz eh, que estamos viviendo en nuestro pueblo. Eh, este programa, eh, que se llama Visiki de Tzalantzen, incide precisamente en valores eh, relacionados con la paz, la convivencia, los derechos humanos, que pretendemos fomentar. Eh, en esa lectura eh, municipal pensamos que es un programa que ha tenido una extensión muy importante. Empezó el año pasado, eh, bueno, ya desde el comienzo de la legislatura en el, en el diseño, pero eh, el año pasado también hicimos una presentación pública. En aquel momento ya adelantábamos una situación que ya se ha, eh, que ya se ha producido y es el hecho de que aproximadamente el 66% de la población del territorio está inmerso. ...vive en municipios en los cuales se ha puesto en marcha ya este programa. Eh, por lo tanto, estamos hablando de 470.000 eh, guipuzcanos y guipuzconas... ...que viven en municipios en los cuales ya se han puesto en marcha estos programas... ...ligados a la convivencia y a la paz. Y a la paz. Eh, en ese aspecto, decir que en el territorio de Guipuzcoa... ...pensamos que tenemos que hacer un esfuerzo especial... Porque ha sido el territorio que más ha sufrido el daño, el, el, digamos, el, el, eh, los, los efectos de la violencia y del terrorismo. Eh, el cálculo que hacemos es que a partir de 1960 los asesinados en el territorio de Guipúzcoa son eh, eh, 400, casi 400, 394 de un conjunto en la Comunidad Autónoma de 707. Estamos hablando, por lo tanto, de que casi la mitad de los muertos asesinados eh, en Egualde eh, han sido en el territorio de Guipúzcoa. Es un territorio que ha sufrido especialmente y que tiene que hacer un esfuerzo especial para superar la situación eh, que hemos vivido. Y un último punto relacionado con el futuro. Bisiki de Talantzen está mirando sobre todo al futuro, para que no se vuelva a repetir esta situación de violencia y de sufrimiento que hemos tenido. Y eso lo tenemos que hacer de un modo proactivo. Y trabajando también en aspectos relacionados con la prevención, para que las nuevas generaciones sean muy conscientes de lo que hemos vivido y para que no se vuelva a repetir eh, bueno, esa cultura de la violencia que hemos vivido en Guipúzcoa y en el conjunto de Euskadi. Precisamente para eso hace falta un programa, una, una acción proactiva y eh, a eso también va dirigido eh, nuestro programa. Eta hortik aurrera, ba, nik eh, nahi baduzue eta eurek ere ba, programa hau euren herrian nola ikusi duten, nola bizitzan duten ere ba, adirazteko baita ere. Bueno, ba, ni bergadako alkatia naiz, hemen alete. Eta, eta guretako hasiera hasiera izango da hau. E, bosera maien mailaren inguruan ikusi ginuen, e, gure herrian daren zauriak e, sendatzeko erabat bat izango zala dano maibaten mai inguruan biltzia, eta lehengo pausu hori besterik ez dugu eman. Besterik edo pausu haundu hori eman dugu. E, adostu dugu maibaten inguruan egongo garela eta berbe ingo dugula. Eta hortarako alderdi bergaran e, udaletxian daren alderri guztiak e, adostasun punto batera heldu gara. Besterik ez dugu hin, baina nik uste, aipatu behar dala eta nabarmendu behar dala pauso hori be ez da larresa, eta eman behar dugu, no komentzituta gare eman behar dugula. aldundiko laguntza izango dugu, eta espero dugu, ba, gaur eman dugun pausoiek, hau eh, urrengo asko izatea. Ah? Bueno, <laughs> eh, bueno, yo soy la, la alcaldesa de Vergara. hemos dado los primeros pasos en, en lo que a convivencia se refiere, Desde la mesa de portavoces veíamos que, que teníamos una necesidad y un débito hacia, hacia nuestra población, un 2% de, de Ipúzcoa, pero hacia nuestra población eh, para aportar algo que ayude a, a curar, a sanar o a recuperar las heridas que de un modo u otro eh, hemos tenido en, en, en nuestro pueblo y en, entre nuestros habitantes. Solo hemos dado un pequeño paso que a su vez es un gran paso, que es entre todos hemos decidido que vamos a estar en torno a una mesa y que vamos a intentar poner en común esas vivencias y, y poner en común mmm, un conocimiento que ayude a todos y, a, y sobre todo a los jóvenes que mencionaba el diputado general a conocer y a no repetir lo que, lo que ha ocurrido en, nuestra, en, nuestra, en nuestro territorio. Gracias. Kaixo egunen guztioi, ni zorion itxezarra iz, Astigarragako alkatea. Astigarragan programa honen berrien 2005-tean ezagutu genuen, gobernuan sartu genanean, eta garrantzia eman genion herrian alako lanketa bat egiteari, eta, bueno, iazko diru laguntza ezagutu eta ba, aurkeztu egin ginean, eta sortzi hilabete dara matzagu bizitkidetzaren arloan lanketa diskretoa egiten udal gobernuan eta oposizioan guztiok gauden hiru alderdion artean. Ezin da e, gehiago esan, gure hartan adostu baitugu diskrezioz lan egin berdegunak, erkarrekiko konfiantza zainduz, konfidialta, konfidialtasuna zainduz, baita ere e, aurrera zailtasunak zailtasun, zailtasun Jardura, jardura udal jardurak ematen dituen eragozpen eta zaratago mai hori mantendu eta beti e, komunikazioa mantendu edo, edo saiat, mantentzen saiatu eta diputatu nagusi jaunak aipatu duen bezala helburu etorkizunera begirako helburuarekin. Berriro ez dadila errepikatu, jakin dadila zer gertatu da eta testigantza hori ba aliketa modu bateratuenean jasotzeko. Aurten ere aurkezteko asmoa daukagu, orduan ba ...jarray tucodeu lano requina urrera. ¿Castelera? Bueno, me llamo Torione Echezarraga... ...soy alcaldesa de Astigarraga... ...y nosotros conocimos este proyecto... En el, ...cuando entramos en el gobierno en el 2015... ...para finales de aquel año ya empezamos a perfilar... ...que podíamos empezar a trabajar un proyecto... De, en, ...en aras a mejorar la convivencia... ...y nos presentamos a la, a la convocatoria... ...del año pasado, del 2016 en el que estamos trabajando una mesa discreta, de confianza, tejiendo compromisos y más allá de las disputas o más allá de, los, de las dificultades que nos trae el día a día en, la, en, en, la, bueno, en el quehacer municipal, siempre mantener pues un hilo de comunicación. Desde pues el compromiso de no no dejar, no desesperar, siempre tener la paciencia de, de dejar la puerta abierta. y, como bien ha dicho el diputado general, pensando en el futuro siempre de cara a las generaciones que vengan. Y, bueno, pues esto es todo lo que tengo que decir. Gracias. El guardio, angustio hoy. Negri Zumarrako esperientzia zuen ganatzea. Eta kasu honetan, esan barra dago, bine eta marretikan Zumarrako herriak eh, abian jarri zuela bizikideatzaren inguruan mm, terrorismoa biktima inguruko ekitaldi eta jardunari espezifikoak bideratuta egitea. Honekin batea, IAS, EBAI eta Foru Aldundiaren eskutik, e, bueno, programa hauen berri jakin izan genuen eta horrekin batera urten aurkeztuko gera programaren e, urrengo ataloni abiaburu eta puntu bezala aurrera segitzeko. Udalak bere kabuz egin izan dituen ekarpen guzti hauei bildu eta wig batera, eta foru aldundiaren eskutik aurrera segitzego. E, aldun aldundaguetak izan duen bezala honen e, muina eta sena azken finen e, berriz ere gertatu ez dadin eta aurrerantzean e, datorren datorrenari ere bai ze gertatu izan dan eta hori berriz ere gertatu ez dadin e, oinarriak e, jartzearen da eta horren ingurun e, bidelagun izango gaitu foru aldundiak e, utal gustik e, utalekei bailultuta Requín sor eh, bat eh, daucatelako, vale, no haichatu izantan bezela... ...mai ingurune hortan sensibilidade politiko ezberriñek... Eh, ...gaurregun herrealidade badalako, el carrequien, esta vedatzeko aukera... ...suertatu izantalako, eta urirebait Zumarraku Udalean... ...gertatu gertatzen da. Con esto comentar y decir que desde luego el Ayuntamiento de Zumarraga... ...hace suyas también las palabras y desde luego también el inscribirse... ...en formar parte de este programa... Que avanzaremos también y que daremos de una manera lógica y bueno, amén a esa deuda que tiene el Ayuntamiento de Zumarra con los Zumarratarras de poder eh, juntarnos en esa mesa las diferentes sensibilidades políticas, incluso las que no están representadas eh, en el Ayuntamiento, y de hecho también de la mano de Baquiola, en nuestro caso, hemos empezado esas rondas, estamos en esos comienzos, de podernos hablar, a debatir en torno a esa mesa sobre las diferentes sensibilidades que se han podido originar y a partir de ahí también con el reto a futuro, como se ha dicho, de que no vuelva a ocurrir lo que ha ocurrido. En el Ayuntamiento de Zumárraga, esta legislatura, el Partido Popular no tiene un espacio propio, pero desde luego hemos entendido como positivo que participen también en esta mesa, que participen en este programa y desde luego han tenido a bien participar y de hecho están participando en ello y estamos en los primeros inicios, en esos contactos de que cada uno ponga encima de la mesa qué sensibilidades, qué vivencias han tenido, sea cual sea su sensibilidad su ascripción política y a partir de ahí entre todos eh, redactar ese relato común en el cual y teniendo la, el fin último, como se ha comentado, de que esto que ha ocurrido estos últimos 50 años en este país no vuelva a ocurrir. Bueno, igual Maribel eberak esan ez baina edo zen kasutan, e, bai, e, kontua da, programa bat martxan jartzen dela, programa horrek e, e, e elzen diola plan bati, plan horrek dauzkat zutadi diferenteak, hemen, nebe gero emango dokumentua zutabara ezentzu diren, baina bai, daukaz zer ikusia memoria arekin, daukaz ikusia prebentzioa baina igual Maribelek gehiago gaipatuko dizue. Bai. bai, esan, en... Hemen aipatu da beraiek astapenetan daudelako. Ordun batez ere aipatzen dute maiori adostasun politikoaren mai hori ber berrezko dalako programa honetako deialdietara joal izateko. Baino baita ere, ba presoen birgiz arteratzea, memoria, biktimak, giza eskubideen pedagogia edo eziketa, ze aipatu dan bezala, oso beharrezkoa da pedagogia edo eziketa hori, eta e, normalizazioa ere e, e, zea, bertan dauden, ez? Zun, biktimak memoriak eta badute bere papera. Eta zuk ere, komentatu dezun bezala, ba, itzaldiak edo horri hezkuntzaren parte e, izango da. Beraz, bai, programa abiatzen da, adostasun politikotik behar beharrezkoa delako, baino jarraian eremuak desberdinak izan dituzke eta baita ere udalerriak aukeratu dezakete hortatik aparte beste bat beti ere e, planak aipatzen e, dituen printzipioekin eta konpromisoekin bat egiten badute Aiku guzti dugu, e, sensibilidade diferenteak egotea udaletxean e, karrekin bilduta, dena gozu marrako akatak esan entzuen, mikak esan zuen bezala, e, hori e, ezinbesteko dala, ze herri e, honetan oraindik ere esiak daude, tradizio politiko, sensibilide politiko diferenten artean, eta esi horiek egite dutena da inkomunikazio gara oso handi bat sortu. Orduan, udaletxean bertan dagoeneko hastea sensibilidade politikoak e, euren artean izketan, guretzako urratxe ezinbesteko da. Hori ez dali gertatzen, programa ez da martxan jartzen. E, hori hasiera da. Hortik e, aurrera gero jatzen dira beste guztiak. Bait? Besteik? Zin. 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 Bueno, esta cuestión yo creo que se suscita a partir de que los tribunales están hablando, ¿no? y están hablando evidentemente en un único sentido, en el sentido de legitimar todo el movimiento que se está haciendo. Y evidentemente es una cuestión jurídica, pero no solamente jurídica, también es política y también es social. Yo tengo muy claro que cuando el Tribunal Superior de Justicia del País Vasco habla de la legitimidad democrática y del interés general a la hora de establecer su tesis, eh, comparto básicamente esa, eh, esa lectura. Estamos hablando de que a la hora de poner en marcha esta iniciativa eh, lo hacemos con el soporte mayoritario de la ciudadanía que se referencia en las juntas generales. Estamos hablando de democracia y de respeto a la decisión de las mayorías. Que las minorías también tienen que tener su cauce eh, de expresión, evidentemente. Pero lo que se pone en marcha se pone porque hay un soporte mayoritario de la ciudadanía. Y evidentemente con miras. y con vista al interés general del territorio de Guipúzcoa y del conjunto del país. Pensamos que eh, quedarnos quietos en este momento, una vez que ya está la, firmada ya la adjudicación definitiva, sería hacer un flaco favor al interés general del territorio y a la mayoría de la ciudadanía representada en juntas. Bai, Eh, Nikuste dut gaur egun bizi dugun egoerak badaukala e, iturria epaitegietan, biztan e, e, ba, da e, epaitegiek eta berriro egoten diren elegite guzti horiei, egon diren horiei ba, erantzun bat eman dira, dan azentzu berdinean, da azentzu hori da momentu honetan foru hundi hau egiten ari den ekimen hori babesa ematekoan, ez? Elegiteak egon dira, danak bertan bera erortzen ari dira, Eta nik esango nuke horrek e, daukala bere aspekto juridikoa, baina ez bakarri juridikoa. Daukala bere aspekto soziala eta baita ere politikoa. Zergatik, ba, azkeneko epai nagusian, e, Bilboko epaitegi nagusiak egin zuen epaian, aipatzen zitu delako bi prinsipio noretzako funtsezkoa direnak. Lehenengoa, prinsipio demokratikoa. E, martxan jarri den plangitza guztia, pikuluk bera, e, ba, ondakinak kudeatzeko gipuzkoa dukan plana, 2002 bitik hasita, azpiegitura batzuk e, ziren eta hoiek zeukaten batzar nagusietan respaldo erabatekoa. Eta mantendu dute gari hartetik gaur egun arte etenik gabe. Beraz, herritarren gehiengoak erabakitzen duena egitea, da demokrazian e, benetan e, egoki bat egitea. Gutxiengoak badauka bere hautsa, baino egin, egin behar da gehiengoak erabakitzen duena demokrazia batean. Eta gero baita dago interes horokorra. Interes orokorra da e, kateatuta eta konponbiderik gabe dagoen arazo batik konponbide bat ematea. Eta e, nik uste dut, printzipio hoiek, interes horokorraren defentsa eta demokrazia direla une honetan pisu nagusia daukatenak eta horiek dira defendeteko ditugunak guk.